Baionaldeko gaskoiek eta zaleek denbora luzean gogoan izanen dute, azken egu berrietan, Angelun eskaini zuten pastoral hau. 20 urte, ez zutela olakorik apailatu. Taulen gainean 150 lagun loturak sendotzen eta gaskoien komunitatea trinkotzen Lapurdin. 6 hilabeteko lanaren fruitua, orain denen baitan, oroitzapen aski ederrak eta gogoa elkarlanarekin segitzeko. Ca portat horren habido sus anglet, segu, ca portat també un moment de comunió entre une centenat de persones, que hi havia 130 actus sus scène. Gaskoi Akademiaren biltzarra orain, Baionako Herriko Etxearen saloin nagusian, urtean 4 aldiz, Akademiako kideak testuak landu. Eta irakurtzen dituzte, monta hondiko itzordua, Baionako artxiboak, gaskoieraz idatziak direlako. Hemen, mota guzietako gaiak, eta musika ere, nola ez. La lengua che era la lengua della ville, che era la lengua dos notables stave della ville, e donc per nous autres che è importante u cooperant de tornar així a la mairetat de Bayona, arcuellit per los elegits també, que n'hi havia 4 uei, donc que hi ha una reconeixença també de la presència històrica de la nostra lengua. Baionaldeko Gaskoi Akademiak lehen mendeurrenan beteko du helduden urtean, 100 urte gaskoiera sustatzen duela, proiektuen artean kantari talde bat sortzea, Baionan, San Espiritu auzoan, biltzarrak hilabete guziz eginez, Baionan kantu zekimenaren eredua segituz, ideietan ere komiki baten itzulpena. La possible sortie à la fin de l'année d'une version d'un album de Tintin, de Tintin, Las joyas de la Castafiore, arrebiradas en gascú. Oksitaniararen aldaera hau Euskal Herriko hizkuntza baita ere, Bidasunetik Miarritzeraino Baionan barna. Angelun berean, 100 karriketan gaskoierazko izenak irakur ditzakegu han eta hemen.